Kaixo, gu Ibon Manterola eta Maia Munarrizibarrola gara, Euskal Herriko Unibertsitateko irakasle ikertzaileak Gasteizko Letren Fakultatean. Hizkuntzalaritza eta Euskal Ikasketak sailean dihardugu eta Elebilab, Elebitasunaren Laborategia izeneko ikertaldeko kidea gara biak. Elebilaben hizkuntza eta eleaniztasuna aztertzen dugu hainbat ikuspegitatik, beti ere Euskara ardatz hartuta. Eta gure ikerketa esparruetako batzuk dira besteak beste euskararen didaktika eta irakasleen prestakuntza, aur elebakar eta elebidunen hizkuntza garapena, hizkuntza arazoak, euskara gaztelaniako de alternantzia edota euskararen biziberritzerako hizkuntza politika eta plangintza. Ikergazteri hiru ekarpen nagusi behintzat ikusten dizkiogu eta aipatu nahi genituzke bideo honetan labur labur. Lehenik eta behin uste dugu ikertzaileen arteko saretzea sustatzen duela oso modu egokian eta baita ere disiplin artekotasunaren aldeko jarrera positibo bat eta praktika zehatz bat. Bestetik, uste dugu ikertzaile gazteen trebetasunak sustatzen dituela hizkuntza asko trebetasunak ahozko eta idatzizko testu akademikoen ekoizpen zein ulermenean. Eta hirugarrenik, kontuan hartuta gaur egungo mundu mailako kontestu honetan hizkuntza hegemonikoek eta batez ere ingelesak nola gero eta gehiago hartzen ari diren hizkuntza hauek beste hizkuntza batzuen lekua mundu akademikoan ere bai, ba importantea irutze zaigu hemen Euskal Herrian izatea topagune bat non euskarak, ba hizkuntza gutxitua bere izaera kontuan hartuta, ba, leku berezitu bat eta propio bat izango duen esparru zientifiko eta akademikoan. Gu gaur egun, ja dagoeneko ez gara ikergazte, baina izanak gara, eta gaur egun Amaia eta Bion parte hartzea ikergazten beste erabatekoa da. Gu saiatzen gara gure ikasleak ba animatzen eta behaiek parte har dezaten proposamenak bidaltzen ikergaztera. Tira, bukatu nahi genuke bideo labur hau, animatuaz, esanez, parte hartuko duzuen hoi, ba, saretzeko, ikergazten, asko ikasteko eta bereziki, ba, asko gozatzeko. Laster arte.